Salud, fallece salud, fallece salud, y vida os deseamos. Los vasco-navarros. Ni amaiur naiz eta bateria jotzen du. David, basularia, handika hotxa, irati gitarra eta patxi gitarra. Bi hauek anaiak dira, Arrabako gizasemeak eta beste hiruo tafaiarra. Joder, amaiur. Eta atxe gabe, eta atxe hori kendu genion, ez doka amairuri keinua egiteagatik, ez? Eta bueno, gustartzen dugu hori, hortik edan dugun iturri hori, unkaren agresibidadea edo eta euskal kultura berekin baita gaztuta punateatzen da. Musikalki agian hori ez, hoi ingelesa eta erraikala eta filosofikoki agian euskal kultura tradizionala. Bueno, guk agerraldiarekin bat egin genuen hasiera batetik, Rigorarekin gertatzen moduan ere bai. Pixkat ikusten gugolako, talde bezala daukagun filosofia horrekin bat egiten duela, bez? Pixkat euskalduntasuna indartzea, herrigintza, auzolanat. Guretzat da. Talde bezala pixkat da, abesten duguna errealitate bihurtzea, ez? Euskarak balio behar du, beste hizkuntzek balio duten gauza berdinetarako. Izan behar da hizkuntza bat, funtzionala, administrazioarako balio duena, komunikabietarako, kalerako, kalean erabili behar da, orkiston erronka daukagu eta bagoaz pixkat gaur egungo modelo doan aurka guztiz. Jendea ohitu behar da ikustera euskera, ez bakarrik etortzen direnean kantuzekoak abestizarrak abestera edo pankarta delako bat, eslogan batekin euskeraz dela, ohitu behar da ikustera euskera, esaten dizuna, egunerokotasunean, funtzionaltasun bat, ikustera euskera zerbait hori aurre politikoa bezala, hitz egiten dugunean euskeraz, ari gara talka horretan, edo zer esaten duzula, ari zara euskeraz mintzatzen, eta orduan ja badauka horrek kontra bat, errebindikazio bat. Claro, Nafarroak ikusi behar dugu gu guztion ondarea dela, ez? Berdin zait izatea Donestebekoa edo Fiterekoa, denok jakin behar dugula, euskera mantendu nahi badugu, hizkuntza normal bat bezala, ez altxor galdu bat bezala, hori, erakutsi behar dela eskoletan, normalizatu behar dela bere erabilera, eta kendu behar zaiola pixkat eman zaion pisu politiko hori. Izan lezakela, ez? Baina hortatik aratago joan behar gara. Bai. Ikuste dut agerraldia dakarren onurarik handiena dela, pixkat zona no baskofona dituriko horretan gauden guztiok, saretzeko erraminta egokia izan liteke, ez? Batzutan ez gara konturatzen zenbat jende dagoen euskararen alde lan egiteko prest gure inguruan. Eta agian horrela elkar ezagutzen dugu, eta behin elkar ezagututa, elkarrekin aurrera atera ditugu dinamika ezberdinak, orduan zentzu horretan nik uste dut oso positiboa dela. Askotan irudi dela instituzioen kontua ez, baina herri mailatik, herri ekimenak ere hori abian jarri behar dute bestela kabo.